Orduko neguek gaur egungo baino gogorragoak dira. Bai, asko gogorragoak. Orduan eurre eitiban, handize eta zarretzen, eurre. Eskobari azken zegentzien nonan herripie egote salekuen, eskobari azken du eta luanetan, harina egute zan eurre eta han jaten eukitik genduzen ardeze, ordu bete edo bi edo iru eta horixe, baina eurti handize. Da gero barrune horixe, beltan ipintzegitzien askarik eskonken orduan, gero aia ingen duzu baina. Da lehenguen boletxik, paso biharzeten duzu baina neguke gogor. Belaunetara inoko edurtzi zarriten, ardezitara jonbier da, orduan egon zeuen zerik oinlez botarik eta abarkapen urte bene nosko baten, horrek gomazko oserak kotxin kubiertakin eitzen nazizien da alako ziek, baina bajuek eta handi goruzkuek amak onan ipintzeskune beltan belaune arte eurtzen junbien dunin, edo sakuaz edo sosegaz batute, ostatzen batzuen, abarkara barrur eta etxetik urten orduko bustitxe gengo zan. Da olentxik bili biarrizete gendun bai. Orduan zuk esango zeunke, eguraldien aldaketa egon dala? Itzela. Hori bai, hori handize. Eta bitxorizene hemen baino begeiza, bitxorizene honitzen nine hilabete erdizen bat abarik eguti genduzen. Han hobeto preparatu gote ginen askakin, eta bakarrik uritara eta genduzen, albuen 100 metrora edo 50 marrera poso handi beteuen, eta hane nahi eurrein beti otezan ure, eta harako ze kaminu egin ziren, bidi egin ziren, da ure rutan ostantzen kanpora hane zelezen atara, hilabete erdizen bebarren.